Elkarte Ikastolan, Barakaldon dago, ezta? Eta aurkezten dudana bada, aurten eginiko aldizkari digitala. Hau tailer baten antzera antolatu egin du, aurten, lehen labiziko, baina ez da alako proiektu solte bat, baizik eta integraturik dagoela, beste proiektu orokor handiagoan, ezta? Proiektu horretan, entzinako orain dela 2 urte eratutako proiektu horretan, bagenituen bi helburu orokor oso guretzako garrantzizkoak, ezta? Hizkuntzen ezberdinen ikaste prozesuaren hobetzea, euskara, gaztelania eta ingelesean, eta ikateen erabilpenaen esanguratsua. Orduan, erabilpen esanguratsu horretan esan eduguna da, beraiek erabili behar dituztela tresnak, eta beraiek ekoiztu behar dituztela testuak, ezta? Orduan, gure abiapuntua bazen ere, lehenengo helburu horretan, hizkuntzen arloko ekoizpenak hobetzea, bada batez ere, hizkuntzen ekoizpen idatziak, ezta? Esanguratsuak izan behar zirela, eta batez be, eta hemen askotan entzun dugu gaur goizean entzundakoarekin batera, argitaratzeko helburuarekin. Zentzu bat eduki behar zuen testua, eta norbaitentzako edo xede batekin eginda. Gu pentsatu genuen, argitaratze horretan, askotan egiten ditugu liburuetan, baita zeretan horrietan, zergaitik ez genuen argitaratuko interneten, ezta? Orduan, tresna digitala erabili daitekela beraiek eginiko ekoizpenak argitaratzeko. Aurten, beraz, edatu genuen aldizkari digital tailerra, eta bagenituen 3 helburu nagusi tailer honetan, ezta? Eta bazen, informatika tresnak erabiltzea, beraiek ikastaro barik edo helduei gertatzen zaigun bezala, ez dakize formakuntza behar dugun aurretik, ez sartzen dira gelan eta lehen egunetik front page erabiltzen dute, interneten murgiltzen dira informazio bila edo behar dutenen bila, batez be hiztegiak, badaukagu gure ikastetxeko horri aldean leku bat estekaz beterik eta badago ere hiztegiak konsultatzeko. Hori beti daukate irekita, aldizkari egiten duten bitartean, eta konsultatu behar badute, antxe bertan egiten dute. Eskanerra ere erabiltzea, ikusten genuen beharrezkoa zala. Bigarren helburu bat geneukan aldizkari tailerra iraunten zuen bitartean, eta hau bada aldizkari guztiek daukaten sedea, argitaratzea edo kontatzean ikastetxean egindiko irteerak, baserritako egonaldiak, eta baita ikastetxeko zein ingurutako berriak, ezta? Hori aldizkari guztiak egiten duten bezala edo. Guk 3. hau sartu nahi genuen, eta hau da, gelan egiten ziren ekoizpenak, euskeran, gazteleran eta ingelesean, beste andereinoekin, hartzea zenbait eta argitaratu bere interneten. Hau da, nolabait, beste ikuspuntu bat, ezta? Nola eratzen dira tailerrak? Tailerrak egiten dituzte lehen hezkuntzako 2. eta 3. zikloetako umeek, normalean badira 10-12 ume taldea, badira bere gela desberdinetakoak eta ziklo berekoa, baina nahaztuta, ezta? Astero egiten dira 2 tailer, asteazkenetan eta astelenetan, baten 3. ziklokoak, bestean 2. ziklokoak. Iraunpena bada, ordu bat erdikoa, arratsalde bat, eta hilabete baten zehar, 4 saio besterik ez dute ekoizteko ale bat. Aldizkarien atalak zikloen artean banantzen dira, eta guztiok, bai 2. ziklokoek, baita 3. ziklokoek, azkenean aldizkarien ale bat ekoiztuko dute. Amaitzen dutenean, FTP programa erabiltzen dugu interneten gora kargatzeko, eta gure weban kokatzen dugu aldizkaria. Aurten 5 ale ekoiztu dira, eta tailerra baitzen dutenean, haiek lehenengo alean, bakarrik interneten ipini dirun, ezta? Baina beraiek tailerra egiterakoan edo zer behar izan zuten, eramatea edo, ez dakit gordetzea. Orduan, CD baten gordetzen genuen aldizkaria, beraiek ere eramateko ekoizpen gisa edo. Hau da aldizkariaren hasierako orria, han agertzen dira 5 aleak, baina ikastolako weban dagoenez, han ikus dezakezue. Hauek dira argitaratu diren 5 aleak, azarokoa, abendukoa, otsailekoa, eta azken biak. Honetan behintzatea, ez dakit erabile behar dudan, ez da, ezin da. Hain handiagoa ikusten duzuenez, aldizkarien egitura bada goikaldean eta eskumakaldean nahiko antzekoa da guztietan.
eskerrean agertzen diren, hau da pagina de marko esaten dan, ezta? Orduan, eskerrean agertzen dan aurkibidea, nolabait aurkibide horien zati batzuk finkoak dira, editoriala eta zenbait beste alde, eta beste botoiak aldatu egiten dira alean arabera. Baldin bada baserri bat joan direla lurraskara, lurraska botoia agertuko da. Barakaldo zagutu bada, barakaldo zagutuko erreportai bat. Ipuina bada ekoiztu dutena euskeran, kasean egindako ipuina jarriko da alean. Hemen eskerrean, ez dakit ikusten baden, eskerrean esateko landu ziren koplak euskara arloan eta haiek idatzi egin zituzten koplak, gelan eginikoa ja, aldez aurretik, eta grabatu ere egin zuten ahotsa, ezta? Entzuteko. Bueno, hau da, azkenekoan ikusten da kulturrasteko maskotaz, ospatu genuen eta txapelketa bat ere gonzan, orduan ikurrak aldatzen dira bere behar izanen arabera. Zer proposatzen dugu guk aldizkari honetan? Guk proposatzen duguna da bitarteko bat, ezta? Eta bitartekoa zeinan haieneko izpenak argitaratzen dituzten, haiek argitaratu egiten dituzte, iritziak ematen dituzten, elkarrizketak eta reportaiak egiten dituzte baita, ekintzen irteren eta ikastetxeko albisten berri ematen dituzten, eta guztia ez da mugatzen ez ikasgeletara edo ez ikastetxera ere, baizik eta hezkuntza komunitate osoari ailegatzen dala, ezta? Bai gurasoei, bai beste ikastetxei edo interneten sartzen den edo nori. Azkeren xedea bada, ziklo horretako goietako kurrikulunian zertatu, tresna, beste hezkuntza tresna baliz bezala. Hori bada, azken finean, badena, ezta? Hizkuntza tresna. Bueno, haiek erabiltzen dute Frontpage programa, internetik lortutako gifak, ikonoak eta irudiak, askotan leko seguru gutxi dauden ez jaisteko irudiak, badaude batzu baina oso gutxi, CD-tan sartzen genituen gif edo ikonoen bildumak, haiek eskuratzeko, haiek sartzen zituzten, errestasun osoz. Egia zen hemen gaudenok, nik uste dut askotan ibili garela ikateetan, eta badakigu, helduei gustatzen zaigula askoz gehiago mei baino, ez da? Hai esaten diezu, honi sakatu sartuko duzula gif animatu bat, eta ez dute bere buruari galdetzen ezer, hasten dira egiten, eta arazorik gabe ikasten dute. Erabili dugu FT programa bat interneten gora kargatzeko, eskanerra, argazki kamera digitala, eta disketeak eta CD-a. Hemen geratuko naiz, bakarrik azaltzea, hau tailerrak hasi baino lehenago koordinaketa bat dagoela zikloko irakasleekin. Han adosten dugu tailerran agertuko diren hizkuntz ekoizpenak, zeintzu diren egokienak ipintzeko aldizkarian, ale horretan hain zuzen ere, eta ikusten ditugu ze irteerak egongo diren, zein bizitak edo baserriak edo, prestatzeko hurrengo aldizkaria. Eta gero saioetan, lasoaia direnez, lehenengoan antolatzen dugu edo banantzen dugu lana, adosten dugu edukina, askotan haiek ere badute zer esanik, eta arrakasta handia izan eukidu maskota atala, haiei bururatutako atal bat, eta sartu egin behar izan dugu, gustatzen zaielako maskotei buruz egitea, ezta? Eta hemen banituen, baina honik uste dutan ikusteko duzuela interneten, hauek ziren eginiko ekoizpen batzuk, botoioi guztiak ikusteko jarritakoa, ez da, zerean, aldizkarian. Orduan, bakarrik esatea azken zerean, naiz eta guk ez premian ez egon, eta ez inolako baliabide berezirik edo hemen gaur goizean ikusitako zera hauek guztiak hain, ez dakit, enbidia pixka bat zenditu dut, beste hornikuntza daukatelako handik, baina naiz eta baliabide gutxi izan da ere gauzasko egin daitezkela, ez da? Eta hau egiten da informatika gela batekin besterik ez. Hau jarri du jakiteko, formatu berdina daukatela aldizkari guztiak, bai tamaina, letra, bai ze letra den, atxeko planoa, fondoa eta hori guztia. Eta nik uste dut, utziko dudala hemen, bale?